Grabatzen ari garen unean gaueko 11:38 igaro diren honetan, Raiok eta Bartzelonak Vallecas estadioan jokatu duten eSports Ligako hirugarren jardunaldiko norgehiagokaren analisia egingo dugu. Garaipena Bartzelonarentzat izan da, bat eta biko emaitzarekin, eta honen bestez kuleak lider dira. Gogoratuko dugu aurreko jardunaldian, batetik Raio Getaferen aurka usna berdin duzuela Coliseum futbol zelaian, Bartzelonak berriz Atletik irabazi zion Montjuiken 2-1 emaitzarekin. Gaurko norgehiagoka honetan, bi taldeak hasieran honako 11 hauekin atera dira. Raio Vallecano batetik 4-4-2 sistemarekin irten da, 4-2-1 gehixeago esan da behar bada, baina kontua kontu, Dani Cárdenas izan da tepean, lauko lerroan Iban Balio eskuine galetik, Patxa Espino ezkerre galetik, Lejen eta Mumin atzealdearen erdialdean, Unai López eta Óscar Valentin aritu dira Euskarri Bigoitzean, baina Unai López nahiko lan erasokorragoak egiten eta Óscar Valentin behar bada Euskarri postuan gehiago finkatuta. Apur bat aurreratuago izan da erdipuntan Isi Palazón, eskuinaldetik Jorge de Frutos, ezkerretik Álvaro García, eta goian erreferentzia moduan Sergio Camello izan da. Hansi Flick, Bartzelonaren aldetik bere ohiko 4-2-1 sistemarekin irten da, Terrestegen izan da tepean, Jules Kounde eskuine galetik, Gerard Martín ezkerre galetik, Inigo Martínez eta Pau Kubarsi atzealdearen erdialdean, Pedri eta Marc Bernalek osatu dute Euskarri Bikoitza, erdipuntan izan da Rafinha, ezker aldetik Ferran Torres, eskuin aldetik Lamine Yamal, eta goian Robert Lewandowski. Partidan Raio sartu da, ondoen erabat intentsitate handiarekin, Bartzelona bezalako taldeen aurka hori exigitzen zaie taldeei, bestela hainbesteko kalitatea duen talde batek ozka oso erraz egiten dizu. Raio oso ongi sartu da norgehiagokan eta horren isla izan da 9. minutuan, baloi luze baten ostean Jorge de Frutos ekartu, eskuinalde horretatik lasterkaldia egin, Unai López baloi area barruan ipini eta errenteriarrak ez du barkatu. Raio oso azkar aurreratu da markagailuan, gehiago izaten ari zen Bartzelona baino, lehen zatian gainera Bartzelona ideiari gabe ikusten genuen, batez ere garrantzitsuak izatera deituta zeuden jokalariak Lamine Yamal, Pedri, Ferran eta hauek desagertuta zeuden, ezin zuten jokoa aurrera eraman, Raiok intentsitate handiarekin jokatu du esan bezala, bai erasoan kontra erasoan ateratzerakoan eta baita atzealdean ere oso sendo aritu dira eta Bartzelona erabat nulo utzi dute lehen zati horretan. Batez ere Raioren lehen zatian nabarmenduko nuke orokorrean egin duten lana, ez da izan jokalari bakar bat nabarmenduena, bai egia da Jorge de Frutosek, Álvaro Garcíak sekulako lana egin dute da alde horretatik, gero baita ere erdipunta horretan Isi Palazon asko mugitu da, Sergio Camellok ere izan du bere presentzia zalantzari gabe, baina orokorrean Raioren talde lana azpimarratuko dugu. Aurrekoan anoetan horixe nabarmendu zen, egia da orduoko hartan ez zituztela behar bada lehen zatian hainbeste aukera izan, ez zutela norgehiagoka behar bada hainbeste dominatu gaurkoan lehen zatian egin duten bezala, baina orokorrean Inigo Perezen planteamentua bai gaurko norgehiagokan eta baita liga hasiera honetan ere oso ona izaten ari da, eta hori positiboa da Raiorentzat, naiz eta gaurko honetan galdu egin duen. Baina Bartzelona noski Bartzelona da, eta hauek ere pixkanaka hasi dira, lehen zatian mehatxuren bat edo beste egin dute, baina orokorrean aukera garbirik ere sortu gabe, pixkanaka Lamine Yamal jokoan sartzen hasi da, baina Patxa Espinok oso markaje interesgarri egin dio gaurko egun honetan, benetan uruguaiarrak oso ongi hartu du Lamine Yamal eta erabat bere ohiko jokoa egiten saiatu bada ere ez diote bat ere erosotasunik eman Raioko atzelariek, eta erabat desagertuta egon dena beste behin ere Ferran Torres izan da hor, eskuine galetik ipini du, ia ez zaio baloiik iritsi, hartu dituen baloietan ere ez ditu erabaki onak hartu, oso barneraka, oso behartuta aritu da egin dituen mugimenduetan, eta jada badaramazki pare bat urte behar bada
ez dela Bartzelonak fitxatu zuenean espero zuen errendimendu horretan ari, ez da golak tarteka sartzen ditu, baina Xabiri kostazitzaion haren postua aurkitzea eta Flick iruditzen zaitere asko kostatu hartzaiola. Lehen zatia bat eta hutseko emaitzarekin amaitu da, eta bigarrenean gauzak erabat aldatu egin dira. Bartzelonak aldaketa bat egin du, eta hor da ia dena aldatu dela esan daiteke. Ferran Torres kendu du, esan dugu erabat desagertuta egon den jokalaria, baloi batzuk hartu ditu, barneraka egiten saiatu da, baina ez da inongo momentutan erabakigarria izan, ez da gutxiagorik ere Bartzelonarentzat, eta Dani Olmo atzo eman zuen Bartzelonak bere izena ligan, orain artean izena eman gabe zegoen, atzo eman zuen, eta gaur noski debuta egin du Vallecas estadioan. Eta benetan Bartzelonaren jokoa erabat irauli egin du. Lehen zatian hainbeste kostatzen zitzaion ez, behin zelaiaren 3 laurdenetatik pasatako horretan hainbeste kostatzen zitzaion Bartzelonari jokoaren ekimena eramatea, Dani Olmo erdipuntan ipini du, Rafinha Ferranen aldera pasadu, eta Dani Olmo kortikan erabat jokoa banatu, eta oso norgehiagoka, maisuaren norgehiagoka egin du Dani Olmo. Kia baloi guztiak beregandik pasatzen ziren, horretaz gain areaz kanpotik ia beti saiatzen da, bere espezialitate nagusia edo horixe da, ez areaz kanpoko jaurtiketa hori, eta gaurkoan hori ere erakutsi du, esate baterako 58. minutuan langa jo du, eta bai, erabat irauli egin du Dani Olmok norgehiagoka. Hori izan da, Raioren apur bat jokoaren ekimena galtzearen arrazoietako bat, Dani Olmoren sarrera, baina ongi eusten zioten Vallecasekoek, egia da, pixkanaka defentsa ere eta atzealdearen ordena hausten ari zela, eta hori aldatze aldera edo 56. minutuan aldaketa bikoitza egin du, bata noski taktikoa, Unai Lopez kendu du eta Patezis sartu. Unai Lopez oso jokalari baliagarria da, orain artean egia da, erdipunta horretan aritu izan dela Rayon, baina orain euskarri bikoitzean ikusi dugu, baina oso erasokor, gola ere berak egin du, hortxe zegoen arean aurrelari bat izango balitza moduan, eta oso jokalari baliagarria da, horrez gain kalitate handia du, baloi asko errekuperatzen ditu, eta esan bezala jokalari oso baliagarria, eta bere ordez Patezis atera da. Patezisek bai eman diola aukera hor Oskar Valentinekin batera benetako euskarri bikoitz sendoa osatzeko, eta egin batean bete du, baina behar bada zelaierdian kontrol gehiago ere eduki zezakeen Patezisek Pedri eta Marc Bernali aurre egiterako orduan, eta bestea behartutakoa esan dugu izan dela, Álvaro García kendu du Adrien Barba sartzeko, Álvaro Garcíak lehen zati ona egin du, agerpen batzuk izan ditu, ez behar bada hegaletikan desberdintasuna markatzeko horietakoak, baina barneraka sartzean eta Raioren joko aurrera eramaten, eta apur bat aurrelariak eta zelaierdiko jokalariak aurreratzen ere saiatu da, baina min hartu du, eta bere ordez Adrien Barba atera da. Egia esan Adrien Barba baloi batzuk izan ditu, ukitu ditu, baina orokorrean ez du ez aukera garbirik izan, ez desberdintasunik markatu, eta bere sarrera esango dugu Raiorentzat ez dela oso positiboa izan. Norgehiagoka aurrera jarraitzen zuen, eta 60. minutuan Rafinhak baloia hartu du, aurreraka eraman, jada egalez aldatuta zegoen, Dani Olmok desberdintasuna markatu dituela esan dugu, Pedriri ipini dio, eta Pedrik oso bakarrik gola egin du. Egia esan hor Raioko atzealdeak akats larri xamarra egin du, Bartzelonaren aurka erabat galarazita dauden akats horietako bat egin du Raiok, eta horren ondorioz iritsi da Bartzelonaren lehen gola. Horrek zerrekarri du, Raiok beste aldaketa bat, edo bi aldaketa barkatu. De Frutos eta Camello kendu ditu, eta Gumbau eta Enteka atera ditu. Noski, behin Bartzelonak gola sartuta, Raiok behintzat berdinketa edo
mantendu nahi zuen, horregatik kendu du Jorge de Frutos, lehen zatian oso ongi ibili da, Levanten aritu zenean ere ikusten zen, lehen mailako talde batean egoteko jokalaria bazela, orain Raion dagoenetik ere hori erakusten ari da, gaurkoan ere erakutsi du. Eta Jeraur Gunbauk egia da, ez diola Rai hori ez, Pate Zisen inguruan hitz egiten genuen, eta hor Zis Gunbau eta Oskar Valentin zituen Raiok une horretan, eta ez du nola baitean orekarik edukiegia da, oso gutxi egon direla zelaian bi hauek, eta bestea Sergio Camello kendu du eta Enteka sartu. Sergio Camello norgehiagoka ona egin du, behar bada geixeago eskatu hartzaio arean agertzeko eta, baina orokorrean nik uste ongi aritu dela, saiatu da alik eta gehien zuloak bilatzen, bere taldekidek paseak sartzeko, baina ez du lortu eta ez du golik egiterik izan, eta bere ordez Enteka atera da, Entekak ere distira gutxi erakutsi du, eta Gerard Martin kendu du Bartzelonak balde sartzeko. Gerard Martinen norgehiagoka, esango dugu nahiko diskretua izan dela, ez? Lehen zatian behar bada ez da asko igo, Bartzelonaren jokoak ere eta Raioren presioak ere ez zuen horretarako laguntzen, baina bigarren zatian igo denean eta ia da, oraindik ere jokalari oso gaztea da, zehaztasun apur bat falta zaio, baina orokorrean ongi ikusi dugu Gerard Martin, batez ere bigarren zatian apur bat askatu denean edo, 2002an jaiotako jokalari gaztea Gerard Martin, eta bai hor, hasieran kostatu zaio, baina gero bigarren zatian ongi aritu da, ala ere 75. minutuan Flickek Balderen ordez aldatu du, eta Baldek ere Bartzelonari hortikan beste freskotasun bat, bizitasun bat eman dio, gero norgehiagoka amaieran erabakigarria izango zena. 78. minutuan esan dugu Oskar Valentin kendu du Pep Txabarria sartzeko, Oskar Valentin beti Raiorentzat oso jokalari garrantzitsua da. Zelai erdi horretan sekulako egonkortasuna eta oreka ematen dio, gaurkoan behar bada ez hainbeste eta horrek ere eragin du amaieran, kontua kontu Oskar Valentin beti Inigo Perezentzat jokalari oso garrantzitsua izango da, eta bere ordez Pep Txabarria atera da, hor, ja da nahiko atzealdean sartua zegoen Raio eta zelai erdiaren eta atzealdearen artean oreka hori nahi zuen, eta ez hainbeste aurrera joan Inigo Perezek, hemen ikusi da ja da berdinketa sinatzen zuela, normala den moduan Bartzelonaren aurka berdintzea beti da positiboa, eta hor Pep Txabarria atera du, ezkerregalean sartu da Txabarria, freskotasun gehiago emateko, jada Lamin Jamalekin nekatutak edo zeuden jokalari batzuk, eta hor, Pep Txabarriak beste freskotasun bat ere eman dio, eta hortikan aurrera Bartzelonak jarraitu du dominatzen, Raioia era bat atzean sartuta, saiatzen zen partidaren kontrolarekin egiten tarteka, baina 82. minutuan, Lamin Jamalek Dani Olmori sekulako pase eman dio, eta honek jokaldi nahasi baten ostean gola egin du. Bi jokaldi polemiko ere izan dira, batetik Lewandowskiren gola 72. minutuan Barrak balio gabe utzi duena, hor Jules Koundek nabarmen zapaldu dio, baina Lejenek ere penalti bat egin dio Rafinhari, Oker Espaldimanago edo Lamin Jamali, orain naiz gogoratzen, baina bietako bat behintzat, eta niri hori penaltia iruditzen zait jada kontaktua dagoenez edo, eta ez dela baloi banatu bat, hor epaileak hanka sartu du, eta esan gaur erabaki batean zuzen hartu du erabakia, kasu honetan Lewandowskiren gola kentzen, baina Bartzelonari penalti hori ez adierazten, nik uste ez duela asmatu Sotogrado epaia. Gero Pedri eta Lamin Jamal kendu ditu, Pedriren norgehiagoka gola egin du, pixkanaka gora dator, baina oraindik egia da postu berri batera egokitu behar du, hau da Euskarri bikoitzera, Hansi Flickekin beste modu batera jokatzen baita, eta Lamin Jamal gero oso ongi aritu da, egia da, gaurkoan Raioren atzealdeari ere bere meritua eman behar zaiola, hor saiatu dira gelditzen eta hainbatean lortu dute, eta euren ordez Ferminen López eta Pau Victor sartu dira, hauek ez dute jokoan inongo eraginik izan, minutu oso gutxi
jokatu baitituzte honen, bestez sailkapenean sartu eta Bartzelona lider da, 9 punturekin 3-2 irabazita, eta momentuz ligako talde bakarra partida guztiak irabazi dituena, aldiz Raio 8. da 4 punturekin une honetan. Hauxe beraz esan beharrekoa, hurrengoan gehiago izango duzuet, bitartean on izan, agur.